Yeah, right.
olako bat. Eta hartzet olako bat. Eta jaten ez ola egiten, eta aterako zaigu olako bat. Olako gauza pila. Gero, olako gauza, olako gauza bat. Eta gauza bat, eta gauza garratu bat. Eta ola, arri eta olako bat. Eta, ikan dugu ola. Eta hola, txispak erabaten honen honea, ajuten da gorritzen, zu bat eratzen da. Gero laston sartzen duzu, eta kanpo ajuten zera, egiten duzu hori da, zu erratzen da eta sartzen duzu katillo baten.